Duela lau bat urte hasi ginen kezkatzen iametzan estin gaiekin, ikusten genuen Europatik bazetorrela informazio bat esaten zuna etorkizunean beharko dien lanbideak gero eta gehiago ba, gaitasun zientifiko teknologikoak beharko dituztela, eta era berean ikusten da ez dala nahikoa jende egongo ba, gaitasun horietan edo prestatua. Hor hezkuntzak berebiziko garrantzia dauka eta hasi ginen pentsatzen iametzan nola egin genezaken ekarpenen bat. Ikusten genuen, bueno, euskararen alde egiten dugun apustutik abiatuta eta teknologikoki daukagun ezagutzatik eta esperientziatik abiatuta zerbait planteatu genezakela. Guri falta zitzaiguna edo falta zaiguna da ikuspegi pedagogikoa. Eta hori bilatuz Arizmendi ikastolarekin jarri ginen harremanetan. Bueno, lehenengo zerrendatxo bat dago, ba, hemen ze proiektu gauzatu zitzezken ikusteko eta konturatu ginen ba, baratzak eta oilotegitzak aukera ematen da, horretan da. Eta gero gainera honen helburua da, proiektu hau ez izatea urte beteko da, honek jarraika ematen da. Justo gudan, 16 oilo hilda agertu ostian eta ikusi gauen ikaslien dako be hurbilekuena hori zala, ulertzen dugu benetan zer dan hor sortu behar zana, orduen guretzako be alde horretatik errexau bazan, hasiera bat emateko, eta hori izan zen, hortik hastian arrazoia hori izan zen, zerbait hurbilekua izatia eta ikasliak be ulertzia hori konpondu beharra dauela, proposamen desberdinak aurkeztia, eta gero gainera ikusiko daue emaitza zein dan. Ez egituan, ba, proiektu zehatz bat planteatu ziguten, beraien oilotegiakin zer ikusia daukana, ze arazo zehatz bat zeukaten, dala, azeriak oiloak jaten dituztela. Eta planteatu genuen proiektu bat oilategiko ateak itxi eta irekitzeko automatikoki. Proiektuan Arduino plakak eta Snap blokekako programazio lenguaia erabiltzea erabaki genuen, kompetentzia hori lantzeko unitate didaktiko prestatu genituen. Programazioaren eta zirkuitu elektrikoen oinarriak irakasteko. Horretaz gain, beste hainbat material sortu genuen. Ikasleen kuadernoak, talde liburuak eta bideo tutorialak. Proiektu honen helburua argixaz ate automatikoa zabaltzea eta iztia da. Sartzen dien zulua da, duen, etxia moduen, eta da ate bat modukoa da. Sartzen dien zulua eta orduan gure hoena da, gabetan, ate hori, zulo hori, sartzen diena iztia. Eta hola, noio danak egon godi barruen, eta harrapakinak izango dira sartu. Ba, programa izango da, argixa Arixaren arabera zabalduta itxungo dela eta holan besti eda berri izateko. Eguzkitza da honean egongo da zabali, zera da, iluntzen doi honean etxe. Oiuek dutxu gora bera atzalde gabian, eguzkitza jaizten da bilenien, baina etortzen dira etxera eta behar duen, eta baina programa eta da. Azkenean ikastozula, ba, gauzak eraikitzen eta holan, erabiltzen gauzak. Niri ba, guztau jat, proiektu honen nagezen guztau jat, ba, teknologiaz gehiago ikasten dagoela eta ba, disfruta dutzen dagoela, ze ba, gaztia asko guztau jat teknologia.